Errepikatzen dizuet. Kasu honetan, galdera ondo irakurri behar da. Galdera da zakuarengan. Eragiten duten indarrak zeintzuk diren. Ba, zakuarengan lurrak gravitatearena eta sokak izango da bigarren lotura. Lurrak tiratzen dio beraka eta sokak goraka. Biak berdina dira, ez da mugitzen. Urrengo galdera pixka bat komplikatuagoa da. Pertsonarengan. Zakoarena sinpleagoa da. Lurrak eta sokak. Horren pertsonarengan. Ea ze pentsatzen duzuten. Pertsonarengan ze indarrek eragingo dute. Beti bezala, zeintzu dira loturak? Pertsonarengan, ze lotura duka pertsonak? Lurrak egiten diona, oso ondo. Lurrak egingo dio gravitazioarena. Eta sokak egiten dion indarra, oso ondo. Sokak egiten dion indarra. Hoie dira bi loturak. Sokak pertsonari egiten dion indarra eta lurrak pertsonari egiten dion indarra. Ze gertatzen da kasu honetan? Ba, kasu honetan sokak pertsonari egiten dion indarra goraka da. Sokak pertsonari egiten dion indarra goraka da. Lurrarekin ere, pertsona hau lurrak eragiten dio beraka, baina pertsona hau baita ere lurraren gainean dago. Zoruak ere egiten dio indarra, orduan, zoruak ere egiten dio indar txiki bat, orduan. Askotan, ariketa honetan, ahaztu egiten zaigu hemen, zoruak ere egiten diola indarra. Hori askotan, ariketa honetan, ahaztu egiten zaigu. Horregatik esan dizuet, ariketa hau pixka bat komplikatua da. Sokak tiratzen dio goraka, baina pertsona honengan, beraka tiratzen dio lurrak, baina baitaka sokak bezala goraka lurrak tiratzen dio. Askotan guk zerbait tiratzelakoan hankekin ere indarra egiten dugu. Osea, hankekin egiten dugu indarra eta sokarekin zakua eusteko. Eta gero lurrak ere eragiten dugu. Orduan lurrarena da 750, 250 zoruak egiten diguna eta 500 zakuak egiten diguna. Bosteun da zakuari dagokiona. Zakuak tiratzen diguna, sokarekin beraka da, goraka tiratzen diguna. Orduan, kasu honetan komplikatua da, hiru indar dauzkagulako, eta normalean hau zoruarena ahaztu egiten zaigulako. Horren hau da pixka bat, kasu komplikatua. Errepikatuko dizuet. Kasu honetan daukagu pixua, kasu honetan daukagu pixua, eta kasu honetan daukagu sokak tiratzen duena. Baina soka tiratzerakoan pertsona hau ez dago airean. Pertsona hau zoruaren kontra dago. Orduan pertsona honek zoruari ere egiten dio. Orduan zoruak ere goraka egiten dio. Orduan kasu honetan hiru indar hauek daude. Galdetzen dezute, zergatikan grabedadea 10 da ez 9,8? Bueno, ba, kalkuluak erresago izateko. Osea, 10 jarrita daukat kasu honetan, ba, bueno, kalkuluak erresago izateko. Baina, bueno, nahi balin badizute 9,8 jarri, berdintze, jarri 9,8 eta lista. Nahi behar inbeste 9,8. Kalkuloak erresiago eta kalkuloak borobilago eta koma ez erabiltzeagatik. Matematika erresiago izateko, punto. Osea, kalkuloak